Iazko urtean, 2016an kalera bilera neurketak egin ziren, eta hor ikusi zen, azkeneko urteetak joerari eutxiz gainera, berakada bat eman dela. Arnazgunea dela, udalerri euskaldun baten gaudela esan dezakegu, baina beste udalerri euskaldun eta gertatzen ari den bezala hemen ere ikusi dugu berantzko joera bat ematen ari dela. Beraz, hori herritarrekin partekatu nahi izan dugu, eta saio hauekin hori da lortu nahi duguna. Datu horiek herritarrekin partekatu, zer gertatzen ari den ikusi, zer dela eta gertatzen ari den ikusi, eta aurrera begira jarriko gara saio hauen bidez. Nik uste dut, pentsatzen dutela, egoera baikorragoa dela. Ando eta, bueno, euskaraz bizi den herri badela, naiz eta tokian, ikusten duten joera batzuk erdarako badaudela, baina harritu egiten dira datu hauek ikusten dituztenean egia zen. Bueno, saio daukate bi parte izaten dituzte, pixkat egiten duguna, egoera orokorra, azaltzen dugu zein den Euskal Herriko euskararen egoera, Euskal Herrien mailan, baita udalerri euskaldunetan zer gertatzen ari den, beraiekin partekatzen dugu, eta anoetako egoera ara, etortzen gara, herriko egoera izaten dugu gero izpide, eta hor herritarrek parte hartzen dute. Hor ikusten dugu, datuak ematen dizkiegu, ia beraiek bueno, espero zuten altzen, non ikusten dituzten utxuneak, non ikusten dituzten indarguneak, horiek denen inguruko azterketa bat egiten du gaima dinamiken bidez, eta gero iristen gara fintzera eta lehentasuna jartzera, hori herritarrekin batera egiten dugu. Laugarren gune soziolinguistiko hontan egia da, oza, ondo gaude, baina bai ikusten dena da bilakaeratxo bat azkeneko urtetan behintzat, azkeneko urte desentetan, ba, beheranzkoa edo. Nuain arte euskararen arnazgune ziren, bueno, guain dikene mantendu dien batzuk, guain dikene mantentzen dien, baina beheranzko joera dute. Eta ikusi beharko genukena da, lehen arnazgune ziren herri batzutan, jada dagoeneko ez dila arnazgune, eta beraiei gertatu zitzaiela, ba, duela 20 urte, herri hauetan gertatu litekeela. Nik uste ezin deula perspektiboa galdu. Lehenengo zuk zerbaiten ingurun iritzi bat edukitzeko garaien, iritzi zaigu behintzat ezagutza minimoat jakin behar dala, eta hor dut, bueno, hauetan bizka planteatu nahi dana da, egoera soziolinguistiko orokorrari begiratuta, bazte gertatzen ari dan, beste hizkuntzetan eta beste herri batzuetan ikusi eta ze gertatzen ari dan, ba, pixka bat hemen ere ikustean norantzan goazen, eta hortiken ikustea, ba, bilakaera edo bueno, aurre ikuspena leku ez hain egokira baldin bada, ba, pixka bat norabide hori aldatzeko, ba, herritarren kontzientziazioan pixka bat eragitea.